ongi etorri, txapaldizkarira, plazer bat, zurekin egotea hemen, eta batez ere hezkuntzaz hitz egitea, ez da? Izan ere, ze garai interesgarriak, interesgarri esatearren, bizitzen ari garen honetan, ez da? Gure egunerokotasunak guztiz aldatu du, koronavirusak, eta nik uste hezkuntzaz ere hausnarketa bat egiteko parada polita dugu. Bai, zalantzari gabe. Ez dakit interesgarria den hitza, baina bai dela berezia, ez? Inoiz ez dugu horrelako ezer bizi, eta bueno, azken egunetan bizi izan ditugun eta biziko ditugun esperientziak erabat berriak dira. Argi dagoena hezkuntza arloan da, egoera guztietan betikoa, beti egiten dena ez duela beti funtzionatzen. Eta nire ustez oparitu diguna birusak da hausnartzeko aukera polit bat. Guain, gure esku dago aukera hori heldu eta benetan ikasteko aprobetxatzea. Zuk esan duzun bezala hankaz gora, bota digu dana eta teleikasketa, ezta? Etxetik ikasten ari dira milaka eta milaka haur eta gazte. Prest geuden, horrentarako esan nahi dut, prest gaude, ze telelana eta oso ondo badirudi gauza berdin izan daitekeela, ez da? Ikasgelakoa telematikoki ematea. Ez da berdina, ez geunden prest, eta ez dakit noizbait prest egoteko aukera izango dugun. Ezoiko egoera bat da, eta ez da guk erabaki dugula zerbait online egitea, da, derrigortuta gaudela etxean egotera eta gainera kanpoan, etxetik kanpo dagoen egoera ez da erreza, eta hor gauza asko kudeatu behar dira. Egia da, gauza batzuk igual hobetu daitezkela. Egia da, irakasleen gaitasun digitala, bai gelan erabiltzen diren estrategiak, ikateak txertatu behar direla, baina modu naturalean eta ikasgai guztietan. Eta hori ibilbide luze bada, kasu batzuetan ibilbidearen hasieran gaude, eta horrek ez du laguntzen, gero horrelako egoera bati erantzuteko. Egia da ere, etapa bakoitza, hezkuntza etapa bakoitza errealitate ezberdin badala. Eta ez dela berdina hitz egitea aurre hezkuntzaz edo derrigorrezko bigarren hezkuntzaz, edo lehen hezkuntzako lehenengo maila eta seigarren maila. Bakoitza bere behar eta bere erantzun propioa behar du. Baina bai, aprobetxatu behar dugula, pixkanaka, ikateak eskolaren errealitatean txertatzeko, azkenean gure bizitzaren errealitate badira, eta ondorioz eskolarena ere izan behar dira, eta pixkanaka gure irakasteko moduak eta ikasteko moduak berritzea eta tresna berri hauetara egokitzea, eta horrek lagunduko digu horrelako beste egoera batean aurkitzen bagara, beste modu batean erantzuteko aukerak izango ditugu. Zeren, behar bada etorkizun batera biak kombinatu beharko ditugu gero eta gehiago, ez da? Bueno, ez dakit, iritzi guztiak entzun dira azken aldian, eta esaten dute aukerak daudela, beste batzuk esaten dute ezetz, hau ez dela berriro gertatuko. Egia da, gertatzekotan prest egon behar garela, eta oso ondo aprobetxatu behar dugula denbora, hori metodologia aktiboak indartzeko, materiala sortzeko, irakasleen prestakuntzari agian esfortzu txiki bat dedikatu behar zaio, bai baliabide aldetik eta baita denbora aldetik, ze askotan arazoa izaten da denbora falta, ez? Eta gero egokitzea, lehen esan duan bezala, etapa bakoitzari egokitzea. Abantailak ere izango ditu, ezta? Hau da, aukerak, esan duzu, aukera ere baliatu behar dugula, hitz horri tira eginez, ze aukera ematen ditu irakaskuntza telematiko? Ez dakit ondo ari nahi zen, telematiko esan behar da, online bidezkoa, ez dakit terminologia ere ez da... Sinonimoak oso aberatzak dira.
Aukerak, bueno, aukerak edo abantaiak. Askok esango lukete, lo gehiago egiteko aukera dugula eta kotxe gutxiago erabiltzea, ez? Baina, egia da, ez dakit, zentratzen bagara aurre hezkuntzan edo lehen hezkuntzan, ez dakit nik abantaia askorik dituen, ez? Egia da, oso online irakaskuntzaren aldekoa naizela, baina etapa horietan online irakaskuntzak ezingo du inoiz eman eskolak ematen duena. Eskola ez da bakarrik edukiak barneratzea edo gaitasunak garatzea, askoz gehiago da. Dia lagunak, dia harremanak, sentimenduak, emozioak, eta hori onlinean pixkat galtzen da. Etapa pixkat nagusiagoak direnean, DBH, batxiller, inkluso unibertsitatean, ez dakit nik etengabe egiteko metodo egokia den, ikasketa guztiak, baina bai, nire ustez, aukera ematen du ikasten ikasteko. Zure prozesu horretan, benetan protagonismoa hartzeko, eta nola ikasten duzun horri buruz, zure ikasketa prozesuari buruz hausnartzeko eta zure estrategia propioak garatzeko, pixkanaka. Noski, irakasle baten gidaritzarekin eta supongo, kasu honetan gurasoen laguntzarekin. Baina bai ematen du aukera, autonomia hori indartzeko. Eta hankamotz, dagoeneko aipatu dituzu gauza batzuk, ez dala berdinaz, ez dala bakarrik ikastea, harremanak dira ere, ez da? Bueno, edo erronka hundiena momentu honetan. Erronka hezkuntza bezala, eskola bezala. Bai, eskola bezala. Lehen ere aipatu dut irakasleen formakuntza, ezinbestekoa da, jarrera, ez bakarrik formakuntza. Askotan ikusten da ikaten kontrako jarrera hori, ez dutela betiko hori aldatu nahi, eta ikusten ari gara, betikoak ez duela funtzionatzen, ez ikasgelan eta are gutxiago online. Prestakuntza alde batetik eta bestetik agian bai eskolek definitu behar dituztela oso ondo euren IKT politikak. Eta hor erronka polita dugu. Eskoletan, hausnarketa edo lanketa bat egiten da, zehazteko ze testu liburu erabiliko den edo ze material erosten den. Gauza berdina egin behar da, eskola horretako irakasleek zenolako baliabideak erabili behar dituzten eta zergatik. Aukera oso zabala da, baina zerren alde egingo dugu eskola bezala eta zergatik. Eta behin hori definituta, agian gauza batzuk errezago egiteko aukera dugu. Irakasle bezala, baldin badakizu, online saio bat egiteko ze baliabide zehatz erabili behar duzun, agian, orain aurkitu gara momentu batean, 1000 baliabide ditugula, ez dakigula zein den honena, zure bakardade horretan, ez jakintasun horretan, bat erabaki behar duzu, irakasle bakoitzak bide batetik ematen die klase, eta, guzti hori aldez aurretik definituta baldin badugu, eta gainean justifikatuta, nire ustez, aukera gehiago eta gaina aukera horiek kalitatezkoak izango dira, edo kalitate gehiago izango dute. Jende asko dago edo, eta guraso, ikasleek ez da pixka bat, datorren ikasturtera begira, ikasturte hau pixka bat, baldintzatuta, guztiz baldintzatuta geratu da, hipotekatuta, nolabait ere, aurrera begira, datorren ikasturtera begira, zure ustez, zer egin beharko litzateken, zer hemen ere ahots desberdinak ikusten ari dira, ez da? Jarraitu orain material guztia eman, edo kurrikuluna doitu, edo lasaitu, edo pixka bat, zure iritzia zein da gai honekiko? Bueno, uste dute egin behar duguna da ez oratu, hori lehengo. Eta bueltatzen garenean, nire ustez oso garrantzitsua da gertatu denari buruz hitz egitea. Nola bizi izan dugun, nola kudeatu dugun, ze bizipen akumulatu ditugun hor gure barruan. Ezin duguna da klasera bueltatu
ezer gertatu ez balitz bezala, eta kurrikulunari heldu eta horretan buru belarri jarri. Azkenean, hezkuntza edukiak baino gehiago da, hezkuntza pertsona dira, eta pertsona horien ongizatea, orduan lehenengo gauza egin behar dana da, guzti honek gure barruan mugitu duena pixkat mahai gainean jarri, eta aprobetxatu gainera gauza asko landu aldirelako horren aitzaki. Eduki edo kurrikulunari dagokionez, ez dakit, uste dut ez dagoela formula bakar eta magikorik. Hori inoiz, hezkuntzan, eta ez beste arlotan, ez da. Agian egin behar dena da, kasuan kasu, aztertu, zer behar den. Gela batzuetan, agian heldu alzaio, hurrengo ikasturteko kurrikulunari inolako arazori gabe, beste talde edo ume batzuen kasuan, berreskuratu behar dira aurreko urteko edukiak, moldatzeko prest egon behar gara, eta ez dago besteriz, ze etorri dena oso arraroa da, eta oain ari gara horretara moldatzen, pasatzen denean ondorioetara ere moldatu beharko gara. Eta zuk usten duzu, adibidez, onlineko irakaskuntza honek izango dula, emango zaiola, zuk esan duzu, behar da hitz egin, behar da aztertu, baina gero denborak harrapatzen gaitu, eta beti, harri berdinean egiten dugu estropotz, ez da? Horrela dagolako baita ere jarrita askotan gure bizitza, ez da, gurpila. Uste duzu, onlineko irakaskuntza honek jarraituko dula? Hau da, gauza da zer dan, teorian, da beste bat, errealitatean? Bueno, hasierako etapetan ez dut uste. Agian irakaslearen arabera, agian gertatu daitekena material gehiago, sakontzeko material gehiago online testu inguruetara eramatea, aprobetxatuta. Goi mailako ikasketetan, agian bai, edo behintzat nire ustez, honekin lortu duguna da ulertzea online ikastea beste aukera bat dela. Eta ez dut esango aurre hezkuntzarako, lehen hezkuntzarako baliagarria denik, baino bai, ez dakit ja ibilbide profesional bat duen pertsona batentzat, gainera, zuk esan duzun moduan, bizitza hortxe gaudela, ezin iritsi, orduan gero eta zailagoa da etengabeko prestakuntza hori, hain garrantzitsua dena arlo guztietan hori bermatzea eta aldi berean bizitza bat eukitzea. Eta online ikaskuntzak ematen digula aukera gure garapen profesionalean jarraitzeko, ikasten bizitza osoan zehar ikasten jarraitzeko. Eta nire ustez honek lagunduko digu ulertzen hori aukera bat dela, eta agian esparru horretan eskaintza agian zabaldu daitekela edo hori espero dut. Egoera honetan, gauza bada irakasle ikasleen arteko harremana, baina badago hirugarrengo erpin bat, eta da gurasoena, kasu honetan batez ere lehen beti dago. Baina lehen hezkuntzan, kasu honetan, lehen hezkuntzan esango nuke batez ere, DBH-en ere izan da ez da, gurasoek ere beste papel bat hartu dute, beste protagonismo bat, edo jarraipen bezala, edo laguntza bezala, eta batzu, denetatik horrere, ez da, kexu edo ez, edo denbora ematen du, eta zein izan beharko luke zure ustez guraso horren papera, ez da, badakigu ez dela erresa, baina prozesu honetan baita ere, telematikoki irakasten ari garenean. Gurasoen papera. Bai, badakit galdera potoloa dela. Uste dut, gurasoen zeregin handiena, egoera honetan da, lehentasunak markatzea. Benetan ikustea etxe bakoitzean dagoen egoera, eta horren arabera lehentasunak markatu. Azkenean, ikasleak pertsonak dira, eta etxe bakoitzean dagoen egoera oso ezberdina. Orduan, horren arabera, argi dago, gaixotasunen bat edo egoera pixka komplikatu bat dagoenean, lehenengo
gauza egin behar dana da lehentasunak markatu eta horretan zentratu. Egoera, bueno, esango genuke ideala baldin bada, ez? Edo egokia, hor gurasoak egon behar dira gertu. Badakit zaila dela zenbait edukiekin edo zenbait matematikako problemekin laguntzea, baina behintzat bai gertu egon eta erakutsi umeari laguntzeko prest zaudela. Eta agian ez dakizu egiten, baina jarriko gara, bia batera, eta saiatuko gara. Gero ere aitortzea ondo egindakoak. Eta batez ere, nire ustez, gurasoen lana, beti eta orain inoiz baino gehiago da, benetan bermatzea, lana egiten dutela, ari diala pixka jarraitzen, eskolatik edo eskatzen dena, edo behintzat, eduki horiek, modu arraroan lantzen ari direnak, baina baita bermatu beste aisialdi mota bat ere dutela, beste ekintza mota batzuk, eta deskantzatzen ari direla, eta emozionalki ere ondo daudela. Eta hor ere, nire ustez, paper garrantzitsuena agian hortxe dago, lagundu bai eskolako lanekin, baina ulertu horrez gain ere gure indarra behar dutela. Hori da, izan ere eskola komunitatea, eskolak, irakasleek, ikasleek, baina gurasoek ere osatzen dugu. Batzutan behar badaztu egiten da, ezta? Baina hor behar bada aukeratzeko edo hori indartzeko ere garaia bada. Harremanak eta gertu egoteko garaia den, baina beharra, behar hori dago, eta benetan umek ez dutela ahaztuko. Bizi izan dutena eta batez ere gurasoak gertu izan dutela. Eta laguntzeko prest. Orain jarri gaitezen beste aldean, irakasleen paperean, izan ere, okerrez banago, irakasle honek ere ekarri dizue aldaketa ikaragarria, handia. Erabatekoa. Hori da, eta orain entzuten da ere, ezbaian jartzen dela irakasleen egiteko hori, ez da? Ez dakit gutxietxi edo betiko, eta zein ongi bizi diren, edo e-mail bat bidali eta horretan gelditzen dan, edo azaldu iguzu bizka bat, irakasleentzat ze suposatzen zu kasu honetan unibertsitateko irakaslea zara, baina, nik usten dut gutxio gehiago zabaldu daitekela beste irakasleen gana ere, honek suposatu duna? Gogorra. Gogorra izan da eta izaten ari da, eta izango da. Ikasturtea, unibertsitatean adidez, ikasturtea horrela bukatuko dugu. Eta, zalantzak ditugu ere iraianean nola hasiko garen. Gogorra moldaketa asko egin behar direlako, koordinazio lana ez da batere erreza, eta gainera guzti hori egin behar duzu ja. Egun batetik bestera, oso denbora gutxi izan dugu, egin dugun guztia egiteko. Eta zuk ondo esan duzu, gainera zalantzan jarri da gure lana, eta zalantzan jartzen da ia beti. Nire ustez, herri bezala, ez digu inolako mesederik egiten hezkuntza bera, hezkuntza sistema zalantzan jartzea. Konfiantza, familien eta sistemaren konfiantza behar dugu aurrera egiteko. Orduan, horrek orainik gogorragoa egiten du. Unibertsitatearen kasuan, unibertsitatea bera jarri du gure lana zalantzan, eta hori ez da polita. Nola, barkatu? Bidali zaie ikaslei mezu bat, ez badute erantzunik jasotzen, abisatzeko, pixkat, eta hori irakasleen aldetik, ez da ondo bizi. Ulertzen da, eskatzen zaiela ikaslei, pixkat, polizia lana egitea, eta hori ere ez da. Nere kasuan eta nere inguruko irakasleen kasuan ibili gara goiz, atzalde eta ia gau partera arte lanean. Benetan nahi izan du erantzun bat ematea eta horretan ibili gara orduak eta orduak.
Edozein klase online eremura eramateko oso ondo prestatu behar dezu. Edozein gelan azaltzen duzun dinamika bat, hori ekartzea beste testu inguru batera ez da erreza. Edozein mezu bidaltzen duzula, kontuan esan barzu atzean ikasle asko daudela eta zu ez zaudela ondoan, falta izan zaizun detaile hori azaltzeko. Orduan, mezu bat idaztea da, lan potolo bat. Ondo irakurri behar dezu, zehaztu, zer nahi dezu, noizko, nola, atzean ikasleak daude, egia da kriston esfortzua egiten ari direla, eta ni behintzat nago nire ikasletaz oso harro, batzutan pentsatzen dut gelan baino gehiago egiten ari direla, baina lan gogorra da, eta zu zaudenean esfortzatzen, momentu oro alik eta azkarren eta alik eta hoberen egiten, eta gaina bueltan etortzen danean zalantza, pixkat tristea edo, ez da polita behintzat. Gainera eskatu digute dena justifikatzea, gure plangintza, gure ebaluazioa, eta ez gaizki iruditzen. Zer egiten ari garen zertarako eta nola ebaluatuko dugun hori justifikatzea ez gaizki iruditzen, baina bai iruditu zait inkoherentea, koherentzia falta dagoela. Aurrez aurre gaudenean, niri ez dit inork eskatzen txosten bat, nire plangintzari buruz, edo nire ebaluazio irizpideak ez dia pasa behar fakultateko batzarretik. Eta orain, online gaudelako bai. Orduan, koherentzia falta hori oso nekagarria da. Eta gainera, esan nahi dut, edukia prestatu behar duzu, baina gero harremanak ere ikasle bakoitzarekin ere mantendu behar duzu. Hori egun batean, mantentzen ditugu, eta gero egia da, gure kasuan gaina, hezkuntza fakultatea gara. Eta hori ere, nire ustez gauza askotan igertzen da, bai proposatutako praktiketan eta harremanetan. Eta nik adiez nire klaseetan, lehenengo gauza galdetzen dudana da, ze modu zaudete. Online gaude, bakoitza bere etxean, baina jarraitzen dugu pertsonak izaten, eta gaina egoera oso arraro batean, eta bukatzen dudanean beti esaten diet, deskantzatu, asteburua aprobetxatu, balkoira irten, eta parre egiten dute. Gaina daude, nekatuta, oporrak, oporrak. Gero esaten dute, irakaslea beti oporretan gaudela. Unibertsitatean behintzat eta beste etapetan ere, aurten ez dugu aste santurik izan. Nire kasuan e-mail pila izan ditut, ikasleak etxean egon dira, aspertuta. Ondorioz lan egin dute, eta ondorioz e-maila jaso ditugu. Orduan... Lan asko dagoela atzetik anor. Bai, ikaragarri. Ikaragarri eta gaina gero, ze baliabide ditugun, ez? Hori ere beste realitate bada. Ze asko hitz egin da ikasleen baliabidetaz, baina agian hitz egin behar dugu irakasleen baliabidetaz. Ikasle guztiek ez dituzte baliabide teknologiko berdinak, baina irakasleek ere ez dute. Eta gure kasuan gainera, gaur egun unibertsitateak ez du bermatzen irakasle bakoitzak ordenagailu bat izatea. Gaur egun sartzen zara unibertsitatera lanean, lan egin behar duzu ordenagailu batekin, lan egiteko klaseak prestatzeko e-mailak komunikazioa e-mail bidezkoa da. Baina hala ere, ez dizute, zure ordenagailu bat behar duzu lan egiteko. Badago bidea egiteko orduan, ez da? Bai, badugu. Eta ipatu duzu behin baino gehiotan, baina ikasleek egiten ari dien esfortzua ere, eskatzen die askoz ere? Bai. Gure kasuan behintzat, nire ikasleen kasuan, nire ikasgaian, ez dut ere orokortu nahi, baina bai ikusten ari naiz, esfortzua oso handia dela. Eta umen kasuan, uste dut, egiten ari direna dela eredugarria. Jarraitzen ari dira lanean, autonomia pila erakusten ari dira, heldutasuna, askotan agian helduak baino gehiago. Ne ustez,
kudeatu dutela egoera hau, heldu asko baino asko sobeto. Eta hori, agian beti esaten da ez, umengandik asko dugula ikasteko, baina guain bai erakutsi gutela horrela dela. Sare sozialen erabilera ere, bueno, ez dakit, hilo da, baita ere, derrigorrez. Ez da, pixka bat, ze aholku, zergatik da garrantzitsu baita ere, hanbeste pantalla bai ikasten eta aisialdian lotu da. Pixka bat, hau ere, neurria hartzea honi ere. Bai. Noski, igo da, sare sozialak, online jolasak eta, ez dakit, errezetak bilatzeko webguneak. Eta normala da, azkenean gure aisialdiaren parte bat, online aisialdia da. Kasu batzuetan gehiago, beste kasu batzuetan gutxiago, baina hor dago. Eta beste aisialdiaren beste parte bada, kirola, paseatu, lagunekin egon, eta guzti hori egiten dugu kalean. Eta beste parte hori kendu digute. Egun batetik bestera. Orduan, bigarren mota horretako aisialdiari ematen dizkiogun ordu horiek nunbaiten gastatu behar ditugu, zeo zer egin behar dugu, eta orduan normala da, online aisialdi horren igoera. Garrantzitsua da, online egonda ere ekintza ezberdinak egitea. Eta ez entratzea, egun osoa online jolas berdinean edo Instagramen sartuta. Internetek daukan gauza hon bada, daukan eskaintza zabal hori. Eta jakin behar duguna da hori aprobetxatzen, ez? Ikasi behar dugu kaleak eskaintzen diguna aprobetxatzen, internetekin ere berdin. Eta dieta hori, ez? Online dieta hori pixkat osasuntsua izan behar da. Nik usten dut, denborak aurrera egin digula, eta nik usten dut gauza interesgarri askoz gehiago komentatuko genituzke, baina bere hortan gelditu behar da, nik uste dut, hausnarketa, ea zer ematen digun, denborak esango digu, ea onlineak zer ekartzen digun, zer ez digun ematen, eta ikusiko ditugu. Mil esker gurekin ematetik. Zeuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.